Eta non itzen ziren, bilaro partean zeintzuk izeten ziren nolan egurretarako erabiltzen zirenak? Horrek, pamako dira, aspirantza. Aspirantza horro... Kenzegatxako bilaro Horro ziren, pagar bandiko ziren, hori dira note batzuk. Eta hori zer sorteoa itzen zan, edo zelan, edo subasta modure, edo zelan itzen ziren horrek? Subasta modure itzen ziren, seguramente. Sorteoan gehien bat, ez? Idea be, bai, idea be lan itzen, no? Idea be sorteoa itzen zan. Baina pagau izan pagetan. Bai, gane pagetan. Bai, Mendiene goien... Tokau eskedo pagau izan. Mendiene goien libreto zan. Ja. Joan da marka podeña da... Berago kuentan da. Mendipean berentza hori lote gizan. Da pagau bite zan, gitxe, beha, gordo, beha, gitxe. Bai, mendiganen digula... Hori libre. Gente joan dezan, negozian, egun izan dugu gazik, bere arrua marketan. Podeña marka hau, da barrua, no benen daia. Bai. Ordu lehenengo, kodaiñagaz loperak markeu. Markau. Ebagi bideak. Ebagi. Boita guztien ebagi, bueno, barruko... Bai. Da gero bagite igual, zurea pasatzeko beste aldera. Orduan, ja beste nahi ziren. Osean, aseak ero eroan iten bat de beste. Hori pasatzen zan, menka guen diet. Matraka goten zan, ez? Matrakari, zara egon azkero arena.